E, kaixo denoi, ongi etorriak bakarrik edo biren saio berri batera, eta e, aste honetan, e, pixka bat, ohiko e, oiko gaitik e, aterako naiz, eta ez dut internetekin zerikuseukan ezer zitza eta e, zinema gintzari buruz, itza hortarako bi gombiatu daude hemen, e, izasku narandia eta iratikano, nahi ezue, zuen buru aurkeztu eta horrela ezagutzen zaituzte jendeak mm, zuek nahi zuen terminoetan. Bale, ba, izaskun eran dian aiz, eta, bueno, izar films e, sortu nuen noen dala ja desente urte, amar bat urte, eta, bueno, ba, pelikulatxoak egiten pasatzen dago denbora. Eta ez dakiz gehiago esan. Horrekin nahiko ez? Bai, bai, e, gero jongo geha gauza ezberdin eta zitza egiten. E, eta zu irati? Kaixo, jo, ez nekin hau pitsi bat izango zenik, ereko, eh, jo, Bani e, zinegeia arrazkilaria eta pixkat artxibo zaina, esango nuke, bai? Eta ez daka eta inbesteko idilbidea izaskunen bezala, izaskunen bezala baino, ba hori, ba, e, artista bizuala izanik, ba, bideoak, argazkiak eta holako gauzak egiten ditute bai. Asiko naiz galdetzen, gauza bat, que igual zuei ez dizue, ezak, o sea, neri iruditzen zait interesgarria, baina igual zuei ez, ezak, eta da, e, nola iritsi zineten, e, zinema, zinema, gile e, izan nahi izatera, o sea, nola zein izan zan zuen bidea, e, ezakit, e kamarek seduzitu zintuzten arte, edo, bueno, zineten arte, pixka bat, e, E, mundu horrekiko ez dakit, ez? Interesa aukiten, edo nola no iritsi zineten horrera? E, nik txikitatik kazetaria izan nahi nun, idaztea beti asko gustatu zaitelako, eta pixka bat derrebote sartu nintzen zine ze kazetaritza ikasten asin nintzen lehioan, Horrein dela, puf, pila bat urte, eta kazetaritza ikasten hasi eta bueno, pixka dezepzio hartu nuen. Eta kazetaritzatik publizitatera pasan itzan, eta hor ja, bueno, ba, ikusentzunezko ekin ja kontaktu hartuta, eta gero aparte, e, ba, ama ere oso sartuta egon da e, modu indirekto batean, E, lehenengo bikoizletako boa izan zen eteben, orduan e, baita hori bizi izan dudet. Orduan, ba, bueno, neko logikoki e, kazetaritzakin ok, eukinun desiluzio hortik, ba, neko naturalki pasan izan e, to the other side. <laughs> Esan genuke bezala. Baita, nire kasuan, ba, nire gazkilaritzakin hasi arrazkilaritza analogikoakin. Ando hainen ikasi nuen, eta hortik ba, pertsona azberdinak ezagutu nitun, ba, zinemaren inguruan lanean zeudela, eta agia esan ba, interesa piztu zitzaidan, eta hortik or, anasi zan pixkat neraldetik interesa ez, hor hasi nintzen ba, pizatxikiak egiten, eta hortik ba, onaino hau bat izango da, eh? bat izango da, nire percepzioa non jarritua. Eta da, um, bonik nik irati bastante lehenagotik ezagutzen dut, izaskun aurreko astebukaeran ezagutu nun pertsonalki, baina hori, e, osea, ezagutza askoz gehiago daukat m, pertsonala irati direna, eta esango nuke, da, e, zure zure ikusentzunezkoak e, eh, enfokatzeko modua gehiago izan dela pertsonal esperimentala edo zerbait, eta izaskunez irakurri izan, dete, irakurri izan deten porque, o sea, pertsu, ba, ezagutzen pertsonalki gehiagi, eh, nuke gehiago dela... Um, igual, kazetari kontu horrekin erlazionatu, ez? Historiak kontatzea, historia konkretuak kontatzea, ez? Bai, bai, bueno, historia kontatzea, e, bai, bai, e, nik gido sartu nintzen. Orduan, bueno, beti ere asirako ametxoriez ez idaztea eta, bueno, behira nola nun nago norain ez, gehiago ekoizten, azkeneko urtetan ekoizpenean gehiago aritu naiz e, gido egintzen baino. Baina, bai, hortik e, badu zerbait eta gero baita ba, gai sozialak ez. E, horrek beti beti tirat, tiratu nau, ez? E, sortzera eta historiak historia, o sea, e, normalean e, Mm, beraien historia kontatzeko plataformarik ez duten e, kolektiboetan fijatzen naiz e, eta nire ustez kontatu behar dian historiak kontatzeko grina hori izan detez eta orduan bai jorratu ditut, ditu dela ia esango nuken ere film guztietan bai sortzaile bezala eta baita ekoizle bezala e, gai sozialak, ezta? Bai, eta esan ezin bezala, eneko, ba, nire kasun, imaginatzete bai, ibilbidea bai, mutzago da kaderako, <coughs> eta azkenen bazure oza kontatzea, ba, errazago, eta ez duzu enbesteko eskarerik inbearez, baino, Nire kasun, bai, e, gehien bat eguneroko tasenuean lantzen diren proiektua dira, eta ia denak lehenengo pertsona kontatuak, bai, bai, bai. Monik, iratirekin ikasinun hortik, hortik ezagutzen geha, eta errealizazioa. Eta ni iritsi nintzen horrea, e, nere, nere aitaren, oza, nere aitaren familia sortu zen herria, e, Nafarroako Pirinioan, e, despoblatzen zegolako eta nainun nori hori kontatu. Eta, osea, sentitu nahi zozo identifikatua e, izaskunek esan du narekin, porque eske benetan, osea, be, bere bidea ondo atera eta ez, baino, e, impulso nahiko antzekoek bultzatu ninduten ni e, gauza huetara gerturatzea egia esan. <hum> e, zein da Euskal Zinemagintzaren gaur egungo egoera? Erraza da proiektuak ateratzea, bereziki nahi nun egin, hori, e, jendeak idea bat eukitzen dunean, edo, edo erresa da e, gaur, gaur egun ikusentzunezko gauzak egitea Euskal Herrian? Hombre, erresa, ez, ez, <laughs> ez nuk esango. Depende, ikusentzunezkoak egitea, bai da, erresan asko demokratizatu dala, ez? E, ze hori, E, ba, te, te, e, teknikoki eta ba, ez, e, gaur egun mugikorrarekin graba, graba daitezke filmak. Orduan historia historia polit bat historia interesgarria tuan daukazu, ba hartu dezakezu mugikorra eta eta zerbait egin. dependez depende zertarako e, eta ze publikoari zuzentzen zuzendu nahi diozun zure E, zure ikusentzunezkoa. Orduan, ba, bueno, nahi balema zinetan ikustea pelikula hori, ba, ja teknikoki beste, beste eskara batzuk ditu, eta baita, ba, e, lantalde aldetik ere, pues, e, ja beste behar bat duk izango ditu, eta eta ordun bai hor ja sartzen da ba beste mota bateko e, ba, baliabide beharra, ez? Batez ere ekonomikoa eta hor ja bai komplikatzen da gauza. Orduan profesionalki eh zinegintza egitea, ba erresa ez da. Eh, hori, ba, behar dezulako asteko aurrekontu bat eta hori lortzea gaur egun ba bueno, badaude diru laguntza batzuk eta gaina hemen e, e, badauzkagu beste to, toki batzutan baino diru laguntza gehiago eta aukera gehiago, baina eh, erreza ez da. Ez nuk esango erreza denik. Egia esan, e, oso adoz nago, egia esan, adernere kasun, ba, ba produktorea ekoztere bat aurkitu baino lehen, ez nitula diru laguntza potenteiek eskatzen, zazkenen eskatzen du e, pertsona autonomo bat egotea, ez, Ordu nire kasu eta ekoiz nire ekoizirakin elkartu nintzen, hori eskatzeko, baino karo, azakate aukera berdina, eta horren atzean lan handia dago, eta ez da, hile bete bateko lana, prozeso oso luzea, uste, izaspun, pelikularen bai, denbora dara mala lanean, eta nire kasuane bai, ba, iru urte hola le, proiektu honekin, luzen du, metraiakin, eta azken den, ba, ba, gidoya, e, gero, garapena, eta gero, e, diru laguntza, hiru daude, e, nesko jarlaritzen. Eta gero beste zen bai daude, baina hori edia hemen eskatu ditzazkezuna kola potenteenak esan nuke bai. Eta hori gero horrekontuen arabera, nire kasun ba, horrekontu txikiagoa da, izaskunen arekin konparatuta, baina hori lortzea bai, ba, zaila da. Azkenen e, irudiak hitzetan jartzean letzako, ba, lan intentsioa da bai. E, sart, egon, o sea, e, erantzuten zen egonez pentsatzen sartza beren jenal batean, baina bueno, nik utziko izuet beren jenala, eta, eta nahi balin batzu sartzen zate, eta ingoizuet, beren jenala utziko izuet, eta galdera bat ingoizuet, eta aztuek nahi ez duenean sartzen zate, bale? E, <laughs> a ver, kontua da, e, zen egiten, jo, ego, oratu nahi zela, e, bazegon pelikula bat, e, momi, deitzen dala usted, eh, Dolanena, eta dagoela eh, e, grabatuta vertikalean. O sea, muy zuzen grabatuta bezela. Eta eh, nengon pentsatzen, nola eh, hori, segun zeinek egiten duen, eh, obra de arte badan, a ver, gauza gehiago dira, eh, baina obra de arte badan, edo <laughs> eh, gauza super gaitzesgarria badan, ez? Eh? askotan ere e, egiten denaren pertzeptzioa pixka bat agian duen e, prestigioak e, nazten. Horizan, eukieten gogoeta eta egiten itzaiten zehundeten bitartean. Eta utziko izu ez beste galdera, ez balin baiaz horriaren zu nahi, dala, em, e, e kultura mailan masakra izan zan. Ze, jende asko gelitu zan e, gauzak egin alizateri gabe eta guzti hori zuei ere eragin zuen edo ez zenute nasko nabaritu gainera, jo, zuek igual proiektuak prestatzen egotean, agian mm, ez berdin biziko zenuten, ezakit. Eta esko lehenengo edo nazun modun? Me, bueno, nik badakitze, e, bueno, e, Xabiar e, dolaren pelikulan ikuste dela, mm, bueno, bat, e, gero gaina hor, bueno, nik pentsatzen dut, e, e, esan nahi dezun estena hori dela, bera e, bizikletan di joanen ez, eta e, pantalla irik egiten duna, ez? Osa, formatu aldatu egiten da. E, nik zinean ikusi nun, pelikula hori eta momentu hori gertatu zanean ah! egin nun, literal. Osa, iritu zitzai da genialidade bat. Eta ba, batzutan gauzoiek horiek funtzionatzen dute eta beste batzutan ez. Kasu honetan nire ustez oso ondo funtzionatu duzun eta gero aparte e, filma bera e, bueno, pasada bat, nei asko, asko, asko gustatu zitzaidan. E, gero, beste galdera, e, pandemiak eragin duen, bai, e, gure kasuan, bueno, ba, zeuden, bueno, bi proiektu genezkan eskuartean, bat, e, ni naiz naizena webseria, pandemian ez gendun grabatu behar izan, e, hori ja, e, bueno, ja dena itxizanen eta e, muntaketa fasean ginan, baina my way out bai e, orre, orain justo montatzen aigean e, dokumental luzea e, iratiklen iratik referentzia egin duen e, proiektu luze, luze eterno Horri, e, bai e, desentera ze justu lengurteko udan, hauztuan e, pentsatzen genuen Londresera bueltatzea azkeneko grabaketa bat egitera, eta ezin izan genuen joun. E, joun al izan gea orain e, urrian e, jongea bukatzea. Baina, bai, proiektu horre, horrengan eragina izan zun, ba, bueno, e, luzatu, luzatu zalako, bueno, beste gozalatzuk egitea erabaki genuen, ba, muntatzen hasi, genukanak eta gauzak aurreatzen jun, baino bai e, eh, ba, bueno, pixka bat atzeratu egin zigun gauza. Bani Xavier Dolan, Dolanen pelikula ez ikusi, hasi ezin dut gauza handirik esan, baino formatoien alde nago, batez ere ezkenen esperimentatzea eta oso nada, baino, usteko, bai. Ta, hori oso ona da. Baina apuntatu dut ikusteko bai. bestetik, eh, niri bai afektatu zian, ze nik Frantzian garatu barnun, landetan. Ta karo, e, ezin izan nun jun, ze ezin zan pasa. Badakit jende asko pasatzala, eta zitza gela zer pasa, baino, enintzen arriesgatu, eta enintzen jun. Ordu, no indikan, jun gabe Eta arabilin nun denbora hori, ba, berri dazteko gidoia, e, berriz idazteko eta guzti gauza guzti baino bai. Bizkat. Gaizki bai. bai. Eh, sea, filma, Monik, bon, eh filminen ikusi nun ez dakit oraindik filminen jarretzen du baino filminen ikusi nun. Um, eta justo da Turkit superrendo urrengo galderarako. <laughs> eta da eh plataforma buruz da urrengo galdera. Da, Zara, plataformen ikusle ikuspegia askotan hitz egiten da, o askotan hitz da hortaz, gainera hemen egontzan orain dela aste batzuk ere saio bat egon ginen hitz egiten euskararen presentziaren inguruan ta guzti hori. Baina, ja que zu zaudeten, e, nere galdera da onuragarriak dira zinema munduko langileentzat edo, edo industriarentzat edo izarrentzat bakarrik. Ba, nik hitz egiten da nei asko. Ba, Bai, esan ezakit, e, mundu horren inguruan ezakit asko, ezakit nola funtzionatzen duen horrek, ezakit nola izaten den pelikula bidaltzea area, eta guzti hori, egia da guk, e, bueno, e, master bat egin unen, gure lagur metraia gontzala movin, gara beste plataforma bat, eta gero lagun askoren pelikulak filminen daudela. Eta nik uste Ezakit, gero irabazirik edo izaten duen, baino o, aukera ona dela uste dut, ezakit, eh? Ezakit, igual gaizk izaten dut, baina oner ustez zirbinen eukitzea eta horako plataformontan egotea ikusle modun aukera ona ikusten dut. Ba, bai, ni ados nagorrekin ez aukera politxe izan daitekela ikusgarritasunaren aldetik batez ere Baina depende pixkat baita, plataformak e, koizle bezala sartzen dian, edo, edo banatzaie, bueno, banatzaie, e, bai, banatzaie eksibidore bezala, ez? Azkenean, eta bueno, e, ekoizkide, edo e, koizle bezala sartzen den badira, hor ja, e, badaude baldintza batzuk bete beharrak, eta bar, eta bueno, horrekin, ekoizle bezala edo sortzaile bezala gustora balema zaude ba aurrera, ez? E, bai, nik uste eta garrantzitsuak diala ikusgarritasunaren e, aldetik, ba adibidez, e, nor pentsatuko luke ez, e, euskerazko film ba, bat ba kelarredan bezala e, ba ez dakiz milioi lengon ekoizlarekin egon itzen eta sentzean uste mundu osan 20 milioi pertsonak ikusi dutela. Orduan hoiek dira zifra batzuk ba pentsatzeinak, ez? Euskarazko e, ikusentzunezko produktu batentzat. Orduan alde horratik nik bai uste dute eh e, positiboa izan daitekeela, batez ere euskarazko euskarazko ikusentzunezkoarentzat. Ni honekin beti goratzen naiz. E, Urko eh Urko Rodriguezek, noiz jauna Twitteren, E, behin nola esantzian, ea e, dokumental bat topan e, ba, esantzianetik, e, esantziana, baino hamar urte lehenago egindakoa. E, euskeraz, e, eta ez nun topatu, e, ez egon deskatalogatuta deudea, eta ez egon sarean ez ez Eta horrek sortu zian, kreston alerta ez, e, nola bueno, aldian, filmini esker baitaregia da, e, Euskarazko gauza desente jarri tuztela hor, bereziki dokumentalak, eta orduan horrek ere, jo, eukidula, beste ez, beste bizitza bat eman mandiola. Baina askotan, e, egiten da e, bira bat bezala, pues, herri ezberdinetan eta horrela, eta bukatzen da, eta bukatzen da nean, pff, e, e bat zeukan bizitza gehiago. Bai, ikusete bidela hori dela, ez? Eh, film daukan ibilbidea gaur egun. E, ibilbide normala, bueno, es lehenesan bete bezala plataformaren bat, badiez Netflix bat sartzen malimazaizu edo HBO edo horrelako bat sartzen malimazaizu, produktore bezala edo ekoizkide bezala, e, bagian baagian baldintza da zuzenean eh plataforman estrenatuko dela. Ezta eta ordun ja hor salto bat egiten da eh katean, ez? E, nor, orain arte e, logikoa izan dena da, da bueno, pues e, estrenaldi bat e, bueno, festivaletan lehenengo, gero e, areto komertzialetan, e, telebistan, eta bar, eta azkeneko e, zea ez, e, fasea izango ditzeke plataformena. Hor alde hortatik bai, bai da interesgarria haulotu nahi dut nire e, esperantza batekin, eta da, e, bi urte lau hilabeteta egun bat, noiz bait, plataformetan egotea, e, horren alde herrezatzen dut, ia astero. Eta, eta hori gero horrengo aldera, vale? <laughs> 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 bai? bai, bai. Hortan e, or, or, ortan gabiltza, hortan gabiltza. Bai. E, ze, ete dezue ikusiko. Hortan e, gabiltza ekoizleok, e, ba, plataformaren baten, e, ikusi alde izango dela laizter, espero dugu datorren, datorren urtean ja e, egotea, baten edo besten. Ze ondo, ba, asko, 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 asko postuko ninduke horrek. E, zea, urrengo galdera, e, da, bale, hau, e, iratirekin agon nintzen hitz egiten, eta e, galdera hau irutitzen interesgarri zen zitekela. E, eta da, Festivalak agian jende gehienak ez ditu asko jarraitzen, gertukoak edo ezagunenak salbu. Hau da, osea, gipuzkoa rabalin bazea, e, e, zinemalia jarraituko duzu, baina agian ez dakit nun bizi balin bazea, pues, igual gutxeo jarraituko ez hori esan nahi nun. Zergatik dira garrantzitsuak formalki edo tematikoki hau diren entzat? Hau da, zea ze aportatzen dute zin, e, zea, zinemaliek eta festivalek ze aportatzen diote bereziki, eh, ultrakomertialak ez dian gauzei. Ba, nik uste dut garrantzitsuna hor dela ikusgarritasuna, ez? E, ikusgarritasuna, e, baina ez, ez bakarrik e, festivalera gerturatzen den jendearen zat ikusgarritasuna, ba, bueno, e, behin denean filma, ba, autak horrek daukan egoi hartzuna, ez? Ba, bai, e, sarean eta eta medioetan eta bar e, eh, horrek horregatik nikuz eh, oso oso garrantzitsua dela e, eh, festivalek duten duten papera bai ta horri gaituko nioke bai e, eh, oi hartzen ez gain ba bertan egiten dituzu kontaktua gero bai ba pelikula bertan eh okeratua izaten bada ba bertan ba eh epaimai da gente daude eta agian ba, hortik beste zinema ditera joan zaitezke e, eh, gero bai Ba saria daude, ba, diru horrekin igual urrengo proiektuak egin ditzazkezu, edo oloko gauzak ez, nik uste hortatik interesgarria dela horregatik. Eta gero bai, berdan ikusten dituzun beste pelikulak ikuseko aukera dakazulako, ze azkenen igual, e, best, e, ez bazoaz bezin eman diortara zu pelikula hori ikusiko ez, baino usta dian, hau tatu dianak, ba, bai. Proiektu bat egiten dezuenean, planteatzen dezu ez e, rekorrido izango dun, edo zenet, planteatzen dezu denbora bat egon gozaten aurrekin, edo pixka bat zate ikusten zenka, oza, zinean asko dan gertatzen da, igual, proiektuak luzatzen dira, eta guzti hori. Em, eukitzen dezu aur, aurrez egiten duzu programazio bat nola itxateko, e, eukiko, dun, eukiko fasez berdinen eta guztiori. hori, e, Ja, ez bakarrik egitean, baizik eta baitare, gero eukiko duen e, ba, festivaletako, festivaletako fasea eta guzti hori ere? Bueno, nik ez da nire ni mugitzen naizen mailean ba, gian, Moriartiko mori egaldetzen mal beste zerbait esango izue, baina ni mugitzen naizen mailean e, ba, bueno, ba, pixka bat e, depende diru laguntzan, diru laguntzak nola ateratzen dian, ez? Ba, ba adibidez, ez muga deitzen da pausoarekin, e, ba oso ondo egun, da eskatu gendun ia guztia emantzi guten eta ordun e, finantziazio plana e, nahiko azkar bete gendun eta bueno, pixka bat nahiko azkar juntzan, ez? Baino alare azkar esaten den detenean dia 3 urte. Orduan, bueno, ba, ba, bai, em, zine munduan taiminak nahiko, nahiko luzeak dira orokorrean, ez? Eta gero, ba, ba, diru laguntzan asunto zaizu ateatzen, ba, pixka bat e, gauzak luzatu egiten dira, ez bakarrik diru laguntzen gati, baizik, eta gero beste gozasko asko ere, E, ba, bueno, pandemia bat daukazu tartean adibidez, edo, edo aktorekin lan daiteman balen ba, igual, e, aktoren zai igual egon beste kompromesu batzuk dauzkatelako, edo mila gauza gertatu daitezke e, proiektu bat atzeratzeko. Ordun idealki, bai izango nuke, ah, bueno, proiektu hau daukat, e, garapenerako urte bat e, dedikatuko diot, beste ez dakitzen bat hilabete ekoizpenerako, eta, eta banaketan, ba, ba, festivalau, festivalau eta hau eta gero ez dakitzen baina bueno, festivalak ere zinemaldiek e, e, zine ba, batzutan proiektu hartzen dute eta beste batzuetan ez. Orduan, ba bueno, hor gero beste bide batzuk e, bilatu behar ditzezu eta ezina dena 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 aurre ikusi. Bai, da nere kasun berdin, nere pelikula adibidez, eh urtez Ja, urtez, Zeren bizi eskatu nun, e, gidoierako diru laguntza, eman ziaten. Bueno, vale. Pauso bat, gero. Urren urte horretan, emoziaten, garapenerako diru laguntza, bale. Beste pauso bat. Eta urten eh, eskatu genuen ekoizpenerako diru eta ez digute eman. Orduan, ba, plan B. Ba, plan B da, urrengurtean urtean eskatzea. Edo beste bide batzu bidatzea, edo nundikan bidat, eh, eskatzeko dirua, zazkenen, nire kasua da, ba, diru gehiagi ez dutela behar, baino, pertsainak horrein du barritu, orduan, diru batea bardet, ba, baitetik. Eta gero pelikula behin eginda, bai egitek dela em, ba, lista bat ez, zinemaldi bakitzaren EPA maierakin ez, bidaltzeko eta guzti hori. Bai, derama, bai eramaten dezula ba, lista moduko bat, baina gero egia da, ba, ez ez zutzeala, erdian hartzen ez. Eta gero bai sartzen da, ba, batzutan horrein du bardala pelikula hori e, inskri batzeko, beste batutan ez, batzuk eskatze dute egizatea lehenengo aldia badidez e, primizia modu ba, horretan, beste ez, eta bueno, gauza da isente daude horatzetik, badir, badiru, badiru ez dagoela, baino bai, bai, gauza, gauza komplegatu daitezke eta askotan Gaizki edo ondo joan daitezke. Ni epileptikoa naiz eta badago komiki bat deitzen dela epileptiko gazteleraz eta horren animaziozko filma egiten daude. E, 2000 zeukaten pentsatu estrenatzea eta oraindik ezakigu, oraindik ez dauka data. Osa, bai, bai, e, e, bereziki gainera uste eta animaziozko filmekin e, disparatzen dela pila bat, e, hori, denbora. Zein zuen inspirazio iturriak? norbait euki ez due erreferente handi bezala? Bai, bueno, erreferente edo inspirazioa edo, bai, ni, eh, amala urte pasan itun Inglaterran da, orko e, eh, bat ez ere, bueno, soziala, ba, Ken Loach, Mike Lee, eh, Andrea Arnold, guztioiek, e, eh, ba, beti, beti ditut horrez. Eh, eh, e, referente bezala eta inspirazio bezala. E, eta gero horrekin kontrastean, ba, duidez, almodo bat, e, bat ez ere e, pertsonaien ze hori ez, daukana, ba, azkeneko pelikulak pixka bat e, plofateran itzan, baina baina, bai, ba, bueno, asierako almodo bar hori ez, e, e eta bai, nik hori horiek esango nuke, e, gai aldetik e, ba hori aipatu ditu dane zinegi, e, Britania eta eta pertsonai aldetik ba pertsonai surrealista hoiek. Ba, nire kasun e, aski kasinun gertuko bat ez zare bueno, zu, zurekin ikasi denun nun gainean, e, maiderrekin aski kasinun zebera lehenagotik zera mangeia ja, hauzak egiten, eta bere lan egiteko modua ba, asko gustatu zitzaidan eta berekin asko ikasi eta erreferentzia emadun ba erreferente bat izan denetzako, ez? Ta gero besetik bai, ba Maria Elbrosa ze elkarrekin egoten zian beti ta bueno, e, laguna azkenen, ez? Baino bereekin azkenen asko ikasi dut. Eta nik uste horiek izango ziala, hola erreferente, errealak neretzako, ez? En plan, txeskarrilo, nik uste nun txentaleak ermanen zenbertzen nula, e, gara ibaten eukizuz nun li lura ezakit zeaten? Ba, bai, baina esan nahi nun erreala. Azkenen e, eguneroko tasunean, ez, gaza bada, eta gero beste bada, i, pertsona bat idealizatzea, eta baina bere lana asko gustuko den Lan berri baten sartzen zatenean, eo sartzen zatenean, proiektu berri batean, um, nola, oza, nola aukeratzen dezue proiektua? Eh, barruan mugitzen dizuen zerbait aukeratzen dezue, e, zenbait ideia pentsatu eta gero, pues, ikusten dezue ber, zeinek daukan erresagoa pues, erresiagoa izatea, ez dakit? E, bueno, nere kasuan, depende, koizle bezala edo sortzaile bezala. E, sortzaile bezala beharretik. Hau nik zerbait kontatu beharra daukat, et, historia bat kontatu beharra daukat, eta, eta mm, kontatu behar, bet. E, baina koizle bezala beste, beste impulso e, bat izaten dut, eta da, bueno, e, proiektuari buruz e, lehenengo aldiz irakurtzen detenen, eukitzen deten sentsazioa. Eta, bueno, orain dela gutxi hartu dut proiektu berri bat, bueno, orain dela hilabete batzuk, e, E, hemenek antolatutako mentoretza baten parte hartu nun eta proiektutako bat irakurri nunen esan nun, uf, hau nentzako da. Eta da hola, holako impulsioa izaten da. E, bai, zerbait sentitzen dut, ez? E, ikusi egiten dut. E, e, filma ikusi egiten dut. Ordun eh horrela nere prozesoaintzat horrela izaten da. Baita, nore kasune bai beharretik ez, eta igual ideia bat sortzen zait burun, apuntatzen dut, eta igual hortikan egun askotara ez dut behiratzen egot, eh? baina igual hasten ez horren inguruko gauzak irakurtzen, e, ikusten, erreferentzeak behiratzen interneten, fiskat, e, irudiz betetzen dut burua eta ikusten dut eaztaz egin dezakedan ideia horrekin, eta hortilea hasta naiz bai idazten. eta ta aurkezten deialdi ezberrinetara. Izan daiteke justo ba deialdi askotara ba eskuadratzea, baino azkenen deialdi ta bidaltzen da diru alortzeko garatzeko. Horria da oraintze beste bat, beste proiektu bat, beste proiektu batekin dago luzametraiaz gain eta oraintze sari bat emandiate diru utxik, kinon. eta horrekin ba bizkat aurrera eramango eraman da eta pertsona bat irrenduko diote bai laguntzeko ez ba ze den artxiboa da eta denbora darama ez ta nere kasun ba hori ideia batetik ta gero erreferente pila bat bilatzen ditut interneten irudiak testuak e, YouTubeko bideoak osea toki askotik eta hori ja hasten naiz idazten Eta, bueno, aztu zeite esatea, gero hori bain, <laughs> eko bat izaldu barri orduin ja, nire kasun, ba, ba beste lan batean imaretez, itzoiek saltzeko modun jartzea. E, ba, filmeren bat eragin handia izan duena zuengan, e, izan daiteke pertsonalki, eta izan daiteke baita ere zinea egiteko edo ikusteko moduan. Ba, ebi lehen hori esan diazun txantalak zinema, ba, gira esan berekin kriston lilura eukin Oso obsesionatu anegon bere lanarekin, eta baden bagusten bere gauzak ikusten, irakurtzen, argazkia bidatzen, eta gira esan bere zinema asko guztoko dut. Egia esan azken pelikula gintzuna hil baino lehen, ba, ez asko guztatu egia da, baino beste guztik, izugarriak, bai. Ez, ba, bueno, nik lehen esan detena, ez? Osea, ez dago film bat Eh, esango nukena hola asko eragin didana, baizik eta, ba bueno, lehen aipatu ditudan e, eh, bazin egile eh, lan asko, ez? Eh, eta, bueno, bai, eragintzidana mm, eragin zidana agian pertsonalki ez hainbeste zinegi ez dela, baina pertsonalki Adibidez, almodo barren, eh, todo sobre mi madre edo e, eh, hable con ella, adibidez, bi filmoiek eh, bai barruak hasten duz asko. Eh, eta gero, Mike liren Secrets and Lies, adibidez, eh, baita baino, ez, ez zinegia bezala e, eh, baizik eta orokorrean, ez? E, eh, eragintzitela e, irati, zu sortzailean gunean zaude orain, ez da, irati, eta kaleran. Bai, hori da, bai. Eta, e, orain dela egun gutxi, e, lantegi irekia keukitu zue, jendea juntzitekena, ez zuek nola lehen egiten zenuten ikustera. Kontatu pixka handola izan den esperientzia. Bai, hori da. E, sortzaien gunean nago, itabakalerako irugarren sola iruan dao, eta ba, bertan dakazu espazio bat ba, zure proiektua garatzeko. Nere kasun, nere luze garatzen nabil, momentu honetan berri dazten pixak gidoia eta dosierra eta olako gozak, Baina bertan artista ez dure nago de, e, artista plastikoak, e, mut, kiston gozapia daude egiten hortikan. Eta lantegi irekiek egon zian aste burun, eta Elburua da ba, ikustea artista hori bere proiektua aurrera eramaten. Ba, adibidez, nire kasun, e, pelikula burutu baino lehen dagoen prozesua, ba, idazketa, e, berri idazketa eta guzti nire kasun, e, nola bakarrik nera bat aste bete espazioan bajarri nun paretetan gidearen zati batzuk, en, denbora lerroa, bueno, normalean lantzen ditudan eh, atalak. Eta hori, guztira, ba, maso menos, zakit, oso guztira gau nintzen, egia esan, azkenen intentxe izan zala, ze den ba, guztin, ba, zalten egon bar izan nun proiektua, eta nire kasun, ba, guztitz ezakat argi, orduan, argi gabe dena zaltzea, ba, zailtu egiten da ez. Baina bai oso, oso esperientzia hona izan zen. Eta ja ja ez zaude barkatu bineko. Bai bai, e, urtarrila buka arte nago. Ah, oso ondo, bai, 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 bai. Irekizu, bai. Abixatuta ateak irekitzen. Bai. Orduan, e, jendeak interesa azalduzun ta guzti hori, ez? Osea, jendea juntzan galdetzen eta juntzan interesatzen egiten zenuten eh lanean ta guzti hori. Bai, hori da. Eh, pasatzen dan eh jendea sartzen zure espazio, kabina, estudio antzeko horretara egurrezkoa da tamateu, bueno, zaka leiori gordun fiskat kuriosoa da. Eta bai, astendia ba, pues astendia galdetzen, en, zerren inguruan da pelikula, nere kasu hori galdetu zioten eh noiz bukatuko eten, eh zein da holako gozak garatu zizkidaten. Eta e, gehien ez emati zute iru hilabetez espazioa. Eta bueno, nire kasun nahikoaz, e, elburu hori zainez, urtarri ja beste dosier bat eukitzaia bukatuta. Eta hau nahi lotu, e, bueno, zuk eukiezun aldaketa handi bat, bueno, handi edo, eh? aldaketa baten bitartez, nainun lotu, e, pues, egoera batekin, ez. Mm, zineaz bizitzea Euskal Herrian posible da? Zein, zein, da zuen egoera edo bizipena horren ingurukoa? Ba, ba zaila, zaila, zaila bizitzea. Seguntze, mm, seguntze mm, segun maiatan zauden, eta mm, seguntzer egiten dezun, eta e, hor bareable asko dago, baino guk dago momentu enten da industria oso oso, oso txiki bat, eta nik uste full time, euneko eun zineaz bizitan jendea nahiko gutxi dela Euskal Herrian. Bai, itzaskunekin ados ah, nagori egia da, nire kasun, arte biltegi baten egonaiz, urte betez, eta duela bi aste utzien nuen lana, zaila ba, zein gehiago, eta gauzak egin behar nituen sortu behar nuen beharranekan, eta lan hau zinun. Baina, baina, nire kasun, imposible, ze irabazetenakin, edo, bertan irabazetenakin ebai, ezin nuen alokairu bat ordain du, donostin, e, berriz amakin bizina, eta, bueno, dirua ez da, iristen. E, alokatzeko ez errez, eta bizitzeko ere ez eta bizira irauteko ez dare. gaina, da e, proiektuka ez, e, lan eiten dugu, orduan lehen iratik azaldun, bez, azaldun bezala ez, ba, dibidez, garapenerako diru laguntza bat lortzen duzu, eta horrekin aurrera egiten duzu pixka bat, eta gero urrungo faserako behar dezu, eta bueno, hor sortzaile bezala adibidez, eh nikuz utzet nahiko zaia dela. Ekoizle bezala, ba bueno, aurreko aurretik egindako proiektuak ondo atera balen ba bueno, hortik eh, gero jarraitu dezakezu, ez, aurrea. Ba, beste proiektu batzutan invertituz eta bar eta baino bai, esan bezala 100 eun hortaz bizitzean neko neko pertsona gutxik egiten dutela eh, oza, lehenengo abisu bat, bale, eta, eh, e, abisua da, eh, donork, galderaren bat egin nahi bali madu, eh, mikrofono bat agertzen zaizue, mugikorrean bat zaudete bintzat, mikrofono bat agertzen zaizue, mikrofono horri eman da, eh, itza eskatu ezakezue, bale? Eta, zah, justo zuek biak egontzea dute kanpoan bizitzen nain bat denbora, em, Eta hori da, joera bat, oso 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 haundia, ez? esan dezu industria oso txikia gola eta gainera e, sortzaile asko, ez, junbar izan du kanpora, orduan nola alda egiteke hori. Aldatu zei xatzen zuagoera, edo ze... Alegia, eh, sortzaileak egon baudela, baina askotan e, pf, edo kanpora junbar dute e, beste gauza batzuk egitera, edo utzi behar diote sortzaile e, aspektuari eta egon behar dia e, biltegi batean lanean. Osa, orduan, zer egin dezakegu, osa, zer egin daiteke? hori e, aldatu izateko? sortzaileak sortetik bizi edo, bueno, ez dakit, e, errexago euki dezan sortza eta Euskal Herrian sortza? Ba, la pregunta del millón, uentxe bota dezuna. E, pff, ba, zesango nizuke, batez ere, ba, babes eta diru laguntza gehiago, astenari dienentzat nik ustez, e, ze astea oso, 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 oso zaila da eta pf, ba, ba hori babes gehiago e, e, kulturan e, inbertitzen dena nahiko nahiko eskasa da orokorrean badidez Katalunia batekin konparatuta e, eta zinean nik dut e, hau, hau eta berriz esaten dut inbertitzen dena e, konparatzen malen maizu, gero e, euskal zine, zineak dau, ematen dituen nemaitzekin, ba, ba, bueno, nik ustean dut e, ondo inbertituta dagoela, ez? E, nik ustean dut oso mai altua dagoela, eta, eta bueno, proiektuak aurrera ateratzeko gaur egun gero, eta gehiago, e, nik ustean bakar, bakarrik egitea ia ezin dela. E, gaur egun eta beti e, ba, ekoizkideren bat edo beste e, hartu behar diela, proiektuak aurrera ateratzeko eta sinergiak e, sortu ez, baina nik babes gehiago eskatuko nuke. Bai, bai, izaskunea esan bezala, la pregunta del milion. E, pentsatzen ego naiz, eta nik uste babesak areagatu egin behar diala, e, babes gehiago, eta esatzen guztientzat, eta batez ere bai, hasten dianantzako, ze ja zaia da horretan ibiltza eta gain, gaina, gaina asieran kostata eta zaitu diru laguntzak ba, ba bai, kostata. Horregatik, nire kasun, ba aukera bakarra zan beste lanen bat hartzea eta kasualitatea ba, lan horretan zortzi hor duz egon bar nula eta hasten zer, ba, denborarik ez hor duen egiten ditun egin barnetun gauza, baino. Baina bai, babes gehiago behar ditugu, e, proiektua garatzeko eta ta, ta eramateko bai. Eta baita, nik esango nuke asten entzat bai eta baita emakume emakumeentzat emakume zinegiak nik uste dut oraindik izugarrizko arrakala dagola eh ba, gizonen eta emakumeen artean eh eta ba hori mm, ber, berdintasuna lortu nahi balen badegu hor mm, e, e, egilari laguntza gehiago eskene batzaiola. E, eta bueno, hemen elkartea hor dago, jotake, e, guen dalaia urte hori ba, bueno, egiten ez, e, baina bueno, instituziotatik ere e, ba, pixka bat laguntza gehiago e, beharko dugu, ez? E, azken, azken, oza, sea, orain, e, jakindia e, goietarako nominazio, okerrez banago goietarako nominazioak zian. eta, e, pues, jendea gonda komentatzen, e, eh, non dago Mikel eh, ez dala eh, aukeratu izan. Obviamente ez dago eh, inorrek ez dut herri no, aukeratu izatera. Baina e, eh, segun zer eh, eh, Espainian bereziki, segun zer kontatzen duten historiak eh, zailtasunak dituzte? bai, izan, eh, izan bueno. proiektatzeko, izan sarietarako, izan, oza, sea, orokorrean. Eh, bueno, nola, erreferentzia egin dezu nik ekoiztutako film bati, ba, nik erantzungo dizut. E, eh, non dago Mikelen kasuan, eh, izan da, eh, ba iz, bueno, eh, takia ba, bueno, haundienetako aginduna aurten, E, fenomeno bat izan da mm, ba, bueno, izugarrizko errekorrak egin ditu takian e, eta, e, eta bueno, kritika aldetik ere bueno, estrenatu zanean mintzat ba, kritika mm, nahiko nahi izan zian eta festivaletatik ere ibilbide oso politia egiten nahi da e, eta bueno ba, ez e, aurre hautatuak izan ginean, a, ama bostoien artean e, egon ginean, eta gero, bueno, nominazio ez dugu lortu. E, zergatik, auskalo, e, nik uste oso film inkomoda dela, e, eta, bueno, pf, ba ez dakit, e, ni ez naiz akademikoa, orduan ez dakit prozedura nola den barrutik, e, eta bueno ez ez, ez ez, ez, nuke jakingo azalpen logiko bat e, e, ematen baina bueno ba, ba ez dakit e, askotan favorituak e, ba, favoritoak eta bar ba gero bezdia pasatzen hor 15 e, hoien artean desde luego hautatuak izan dianak eh, nik beste batzuk espero nitun ez e, eh, non dago Mikel eh, esperantza gutxi geneukan baina beste batzuk e, eh, gurekin batera eh, aurre autotuak izan zienen artean bazegon bat edo beste nik espero nuna eta ez dana egonez orduan ez dakit egia san eh, Azalpen bat ematen, ba, bueno, film nahiko inkomodoa dela baino ni gogoratu naiz, eitzeiten naiz zinela gogoratu naiz, aurreko urtean e, el año del descubrimiento izan zan iragazizuna. E usted, aurreko urtean izan txala. Eta bastante um, guaia irutuzetan, zentzu horretan, irutuzetan puntu batera arte bastante inkomoda zala eta plantatzen zitula gauza batzu bastante potenteak. Eta pena eman dit, e, esan, zen interesgarria izan ziteken bideo hori irekitzea agian. E, bo, nere, nere dokumental gokoenetako bat dudari gabe da despues de. Osa, despues de liluratu nindun asko eta da, da nere gauza favoritutako bat. Eta, joe, e, pena ematen dit, e, e bo, despues de da, garaian e, gertatzen dian, bos mila gauza um, gra, grabatu zituzten, uste, e, anai batzuk ziala grabatu zituzten hori kalera atera e, kamerarekin eta gertzen zana grabatzen. Eta, eta hori, eta kriston ematen dit, porque, joe, iruitzen zait, e, badala garaia ia pixka eta usartagoak izateko, ez? Porque e, gonda joera bat, oso e, Espainiar kulturan e, egonda joera bat, e, oso markatua, ez beren jenaletan sartzarena, ez bada oso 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 gauza konkretu tanta iruditzen zait bazala garaiaia aldatzeko hori, eta hori. Pena, baina, bueno, hori, e, hori zer Ba, balin bazue azken hitza eta agurtzen zeate eta, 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 eta dugu programa. Ba, eskerrek asko eneko gombiteagatik eta ba, poste zurekin hemen berriroko intziditzea. E... E, ondoren, eta bueno, eala izter bisita egiten dizuten. Bai, eskerrik asko izaspen bai. Eh, lantegirekiko ateak irekita daude zuentzat. Ta bakarrak hirugarren xela hiru ta ta bisatu pasatzen bazate. Eta ta eskerrik askoeneko, oso gustera ona naiz ta beste baten ba inguruko asuntuak hitz e, egin ibaituzu, ba, ba, etorriko naiz, eta itzingo dugu, bai eh Kriston ilusia egiten dit eh onta zitze eh ilusio berezi bat egin di tiratireki hitz egiteak aspaldi egin dugulako hortaz e, asko gustatu za itizaskunekin hitz egitea zen sentitu naiz e, momentu askotan oso gertuko esaten zunaren oso gertuko eta oso gai egonda hori Eta hori, e, urrengo astean beste saio berri bat, momentuz ez dago gai azaztua, e, baino gaueko amarretan ba, orain arte izan dan bezala. Eta hori, esperoet ondo pasatu izana, esperoet interesgarri iruditu izana, eta aurren arte. Agur, eskerrik asko. Gabon.